Eta gero, beste gauza bat bada. Hara, hau erdian, ene ustez erdian zen, enetako estatutarik erdian zela. Eta erretaula hau. Boi, bazter saetxen zarria da. Leku bat egiteko ezkerreko eta zerari, eta erretaulari. Eta ezkerreko erretaulari leku egiteko, hau behar zen eskuinako ezarri. Gauza anormala da, ez da normala. Eta orduan, gauzak makurtu dira. Zergatik makurtu dira. Zeren hemen gauzak biziki untxarranak dira, vertikalki aita, semea, eta San Andres, eta beherin espiritu zaindua. Hori zarri duterarik hor, pentsatu dute, guai gauzak ez dituk xuxan. Bigarren erretaula bat baliz bezala zarri dute. Orduan sartu dute, aita utzi dute, Jesus zarri dute antxe gainartan, kurten duze Jesus? Hortxe Jesus. Arrun gain, ageri da geroztik erantxia dela. Ez da berez hor hori. Erantxia da. Eta alimaleko espiritu zuen dezari dute lekoa baitzuten ausarki. Beraz, badugu hemen eta vertikalki badugu hemen zera eta lehen lana, xuxena eta klasikoa. Eta gero zeiarka zari dute trinitatea. Aita, semea eta espiritu zaindua. Hau barne ezartzeagatik, ene ustez hola da. Ez da komprenditzen ahal, nolaz. Egin duten holako aldi maleko espiritu zaindua, lekua baitzuten. Bete behar zuten, eta gero, orduan, eran daiteke dena erretaula bera dela. Dena bat zarria dute. Beren gogoan, hori egin balima dute, nahi zuten erretaula bat izanen da. Aita, semea eta espiritu zaindua, denak handira gainean. Beraz, behitiko lerro hori, vertikal hori, ezabatu bezala izan da. Gainekoaz. Nikola ikusten dut, eta gero, hortik naturalki heldu da, eta Santa Katalinaren eta erretaula hori. Hori da, hor zari dute, edo apez bat bazen gehiago, aldaria behartzen, baina segurrago zen, kofradia baitzen. Eta Alexandriako Katalina saindua famatua zen eta erdiaro guzian. Eta horren historioa kontatu izan da, eta laugarren mendeko omen zena, eta Maxence zen orduan eta Erromako imperadore, eta Alexandrian zen, eta Katalina errege alaba zen, eta Giristinoa. Ekararazi zuen erregeak, Maxence delako horrek, imperadorea zen, eta Alexandriarat, Egiptoan, eta nahi zion, utzarazi, eta Giristinotasuna. Bain hain zen mazte ederra, nun, maite mindu baitzen, emazte hartaz. Eta galdain zon, haren emazte izatea, imperadoresa, nahi bada, imperadorearen emazte izatea. Ez zuela lakorri nahi, senarra bat zuela, Jesus zela, ez zuela erregearekin nahi. Eta hortan, eta orduan, Maxenzek arantzuen martiraztatuko zutela. Eta egin zizaten lau errota handi, hortzekin, lau errota handi horin artean xitxikatuko zutela. Eta jola zari zuten, eta handere gazte hori, eta... Tarratestekan. Eta erdian, inguru gazi zen, dena zartatu zen, errotek jeniek hiltzetu zen inguruan, eta ez zen martirik izan. Handerea fresko atera zen, eta bere erroten artetik. Eta ez zen hil. Imperadore harritu zen. Eta, orduan, lepoa moztuko diogu. Eta burrego hain zen, eta kanton, eta lepoa moztu zioten, eta lepoa mozturik hila izan da. Hortakoz da, ez bata hemen. Martira ez bata. Ordean, eta bere martiraren bi tresnak hor dira, horrek ursin zuen, eta ez batak ere ursitu zuen. Gero ikusten da beste gauza bat ere, hor liburu bat badu. Biziki famatua zen filosofo bezala. Untsa ikasia zen, eta biziki argia zen eska, eta hortako
Egiptoko eta imperadorearen eta jakintsunekin, eta bitzatu zen, eta nahi zuten, konfunditu bezala nahi zuten, eta denak nahazten zituen, jakteta handiko zelakotz. Eta ordean, hori ezari dute alare, eta liburua hor. Eta gero, hor da ere, palma. Martirioaren palma da hori, hori jakin behar da, ez dela hori edargailu bat, martir guziek badutela hori. Uste duzu antxe, eta horrek badu, martira zen, eta buru gainean ikusten duzu ez bata. Eta, beraz, gero, gainerteko emazte horiek zer diren, nik ez dakit. Orduan, zer nahi eraiten alda, zeren ez dute deus seinarerik eraiteko hau edo hura da, emazte sainduak dira, edo dira Veronika, diusik ez da eraiten ahal. Beraz, hortaz nahi egut duixinik egon.